mutil gaixoa eta neskatsa dohatua. Beste anitzek bezala, mutiko batek etxetik joaitea deliberatu zuen bere ogiaren irabazteko eta mutil sartu zen nagusi baten zerbitzuko. Nagusiak manatu lanak eta aginduak bete behar zituen lansari baten truke. Nagusi horrek, hiru alaba bazituen eta haietarik batek dohain bereziak zituen. Lehen egunean, mutila jaikizelarik, etxeko jaunak hola agindu zion. Hango lagea garbiezak, mahastia landa eta mahasti hortako arnoa eguerdiko ekarri ezadak. Mutila, ikusiz ezinezko lana eman ziola, negarrez hasi zen. Dohain bereziak zituen neska hurbildu zitzaion. Zer duzu negarrez? Zure aitak egin ez dezakedan lan bat manatu dit. Ene hileetan nia ezazu. Eta neska lurrean jarri zen. Mutikoa hilean miatzen hasi zen eta bat-batean larrea desagertu zen. Mahastia sortu eta dena mahats mulkoz estali zen. Laster, mahats guzia ondu zen eta neskak botila bat luzatu zion arnoz bete zezan. Tori jauna, erantzion mutilak nagusiari. Biharamunean nagusiak erantzion. Ikusten duk hantxetako mendia? Hango lura iraulezak, ogia erain eta eguerdiko opil bat ekarri ezadak. Mutila agindu bezala mendia hartara joan zen, baina bihotz gabeturik berriz ere negarrez hasi zen. Zer duzu negarrez? Gaur ere, obra ez dezakedan lan bat manatu dit zure aitak. Ene hileetan nia ezazu. Mutikoa, hilean miatzen ari zen bitartean, lurpeza iraulia. Ogia ereina eta berehala urre koloreko galburuz estalia agertu zen. Orduan, ogia jada ondua zelako, opil borobil bat heldu zitzaion eskura. Nagusiari eraman zion eguerditan tianko eta ejan. Tori jauna, eskatu didazun opila. Ondoko egunean, etxeko jaunak hause manatu zion. Ene Andrezenaren eraztuna itxasoan duk, lau parte eginik. Atzemanezak eta eguerdiko ekarri ezadak. Aldiuntan ere mutikoa etximenduak errautsia. Neska hurbildu zitzaion eta erantzion. Ze manatu dizu aldiuntan. Zure amazenaren eraztuna itxasoan omen da, lau parte eginik. Atzeman behar dut eta eguerdiko ekarri behar diot. Zoaz itxasbazterera. Han txalupa bat atzemanen duzu eta ni joanen nahi zurekin eraztunaren bila. Mutikoak hala egin zuen. Itxasora heltzearekin neskak errantzion. Egin behar nauzu lau puska, baina etzazula odol sorta bakar bat ere txalupan isurtzera utz. Gero, bere alaurera botan azazu. Neska puskatu ondoren, itxasora bota zuen, baina ondikoz, odol sorta bat isuri zitzaion. Laster uretik atera zen eraztunaren lau puskekin. Mutilari eskua erakutsi zion. Herri bat eskar zitzaion isuri odol sortaren gatik. Zoaz orain etxera eraztunaren emaitera. Nagusiak eraztuna eskuratzean, pentsatu zuen bazuela mutikoak jakitate eta zuhurtzia handia. Eta errantzion,
ene alaba zaharenarekin esposatu behar duk. Ez, amodio bera dut zure hiru alaben aldera. Begiak estaliko dizkidazu eta hautatuko dudanarekin esposatuko naiz. Nagusiak baietz erantzion. Afalondoan, begiak zapi batez estali zizkion. Egan bezala, hiru neskak presentatu zitzaizkion. Azkena eskutik hartu zuen eta oarturik erri bat falta zitzaiola egan zuen. Nagusi, hau dut andretzat behar. Eztiak biharamunean berean ospatu ziren eta jaunandere espos berriak mutikoaren sorlikura joan ziren bizitzera. Han berean, luzaz eta uros bizi izan ziren. Historio hau kontatu dizuegu guriandere kontatu moduan. Hala izan, hala ez izan, zuen bihotzak entzun dezan.